Tira, eta Oñatin jarraituko dugu, izan ere Oñatiko musika bandak atzo eman zuen hurrengo bi kontzertuen berri, eta bertan aurkezpen horretan izan zen Inigo Barrena lankidea. Ongi etorri, Inigo. Eskerrik asko, Larraitz. Tira, aurtengo kontzertu zikloak topagunea du izena, 3 emanaldi egin dituzte, hurrengo biak zeintzuk izango diren azaldu dute gutxi gora bera, ezta? Hori da, eta ondo iruditzen bazaizu, gertuen dagoenetik hasiko gara, izan ere, datorren astean, hilaren 16an, denboraldiko laugarren kontzertu hori eskainiko dute, kontzertu pedagogikoa izango da, eta bigarren urtez, denboraldi barruan kontzertua pedagogikoa egiten dute, eta aurten kasu honetan zirko gunea jarri diote izena kontzertu horri, eta esan daiteke nolabait pilotalekuko kiroldegia zirkoko karpa erraldoi bat moduan bihurtuko dutela, eta bertatik pasako direla zirkuko pertsonaiak, pailazoak, magoak, dantzariak, eta baita animalia berezi batzuk ere bai. Gonbidatu bereziak beraz, gehiago badakizu edo zehaztu dute? Bai, herriko eragile ezberdinekin lan egiten du Oñatiko musika bandak Aitor Bien Bidarte bertan sartu zenetik, eta kasu honetan zirko gune horretan esan dugu, zirkuko pertsonaiak egongo direla, nola ez, zirkuko pailazoi buruz hitz egiten badugu, Oñatin badira bi oso famatuak direnak, Poch eta Lotx kasu honetan, eta dantzarien kasuan gimnasia ritmikako kideak izango dira, eta animalia berezi horien kasuan karakolak, nahiko bitxia egia esan, gaur egun zirkuan debekatuta daudelako animaliak, eta hauek musika eskolako kideak izango dira. Guztira, 250 bat lagune inguru egongo dira pilotalekuan, eta kontzertua nolakoa izango den, Aitor Bien Bidarte musika bandako zuzendariak. Ordu bat aitzamana kontzertua ez da egongo parekidari. Kontzertu, alaia, magikoa, musika oso politiakin, zirkoko musikakin, eta saiatu gara, zirkoko liturgia hori, pikin bat, kontzertu honetan ekartzen, ez da? Zirkoa bera, frontoia bera karpa baten bihurtuko dugu, gure desfilea egongo da, pertsona bakoitza aurkeztuko da, aurkezle bat izango dugu, aurkezlea Izaskun izango da, Poch eta Lotxetako Lotx pertsonaian barruan dakoin Izaskun karakteristikoan pertsonai hori bebaita, bere ikutu eta bere irrifar puntu emungo xeona baita, eta personaje desberdinak jongo dia agertzen, eta bukaeran berriro desfilea egongo da. Orduan, zirkoan liturgia hori ekarri gure izan dugu, eta honekin batera, noski bandak bere musika ipiniko xau, eta danak jongo gara, pikin bat karakterizatuta personaje desberdinitaz. Bandako jendea jongo da disfrazatuta baita, eta personaje bakoitza bere trajeakin. Eta uste dut, 60 minutuko oso ekitaldi politia izango dela. Larraitz, aipatu dugu, tartean, gonbidatu bereziak izango dituela zirko gune horrek, tartean gimnasia ritmikoko kideak, eta eurentzat lehen aldia da, horrelako egitasmo batean parte hartzen dutela, eta urduritasun, erronkarako prest daudela, esan zigun Lideo Sinaga gimnasia ritmikako entrenatzaileak. Guretako oso ondixea da, azkenean, beste aukera bada, guk egiten duen lana erakusteko, beste publiko bateri gainera, normalian, bestela guk erakustaldi bat egiten duenean, etxekua edatoz normalian, eta beste jente batek ikusi bidea, egiten duena, eta guretako oso aukera polita da. Azkenengo gunetan, igarten da, dana gertu da hau, baina ondiok, lana ondixea, entrenamentu ekstrak, erropako anatu, hau bida, ana fan biu, hau erosi bida, hau faltexeku, baina, goguekin. 200 lagun eta lana ez da falta, ari dira horretan. Aipatu dituzu pailazoak, aipatu dituzu gimnastak, musikariak, tira musika eskolako neska mutikoek ere parte hartuko dute, noski? Bai, esan dugu animalia bitxi batzuk egongo direla, kasu honetan karakolak oso ohikoa ez dena, zirku batean, esan dugu debekatuta daudela gaur egun, eta kasu honetan zeuk esan bezala musika eskolako 80 bat ikasle izango dira karakolaren paper hori egiten, kantuan arituko dira, eta euren kantuak karakol mi fa sol izango da, eta alaxe azaldu zigun Aratzazu Bikuña musika eskolako irakasleak. Aitorren proposamena hori izan da, zirko gaian barruan, eurak bandia joko daue El Karakol Mi Fa Sol, pieza bat, eta guk musika eskolako 7-8 eta 9 urteko ikasliak hartuko daue parte, karakol jantzita eta abesten. Pieza horren zati baten, fango gara notak abesten gainera. Eta karakol jantzita, klaro. Hortxe zirkuko protagonistak eta zirkuaren nondik norako horiek, hori esan beharra dago, kontzertu hilaren 16an dela, zapatua dela, normalean bandaren kontzertuak igandean domekan izaten dira, dena eguerdiko ordu batean izango da, Zubikoko pilotaleku horretan, eta esan, jada sarrerak agortuta daudela, hori bai,
bai musika bandatik, bai musika eskolatik, eta zein alde guztietatik esaten zuten atzo behintzat, norbaitek sarreraren bat baldin badauka oraindik, ez duena erabili behar, txokolate izan usteko erabili behar ez dituen sarrera horiek. Bai, ez da besteren batek erabili ahal izango dituelako, zalantzarik gabe. Tira, beraz, berandu gabiltza, saio horretako sarrerak eskuratzeko, baina beste kontzertu bateri iragarri dute, ez dakit noizko eta kasunetan bai, sarrerak oraindik badaude? Momentuz sarrerak badaude, 5. kontzertua izango da, eta datorren apirilaren 28an izango da, hori igandea da, domeka da, berriz ere, ohiko hitzordu horretara itzuliko dira musika bandakoak, eta kasu honetan Top Kondairak da kontzertu horren izena, eta kondairatan oinarritutako programa edo piezak izango dituzte oinarri. Top Kondairak azaldu iguzu apurtxo bat gehiago zerri buruzko ikuskizuna izango da? Esan genezake nolabait esateko etxeko entzako kontzertua izango dela, izan ere musika eskolako ikasle eta gurasoak daude gonbidatuta kontzertu horretara, eta eurak etorkizuneko publikoa direlako, eta Aitor Biain bidartek hortxe jartzen du fokua denboraldi bakoitzen, ez? Publiko berria nahi duela. Gure helburutako bat da publiko barresa lortzea baita. Azkenean gure denboraldixak 6 kontzertu dako urtean, tematika desberdinak lantzen dira, baina bai emutetxau garrantzia, pedagogotik aparte, kontzertu bati, kontzertuak familian deketatxauena, eta gonbidatzen dugu familiak etortzia, bereien aitona mona, guraso, eta seme alabak kontzertu hori ikustera, ez? Azkenean, gai bat kuratzen dugu, kasu honetan, beste gai bat neko politxa dana uste dut, irudimenari emuteko baita, kasu honetan kondairak dialako, eta hor, Alibaban historia kontatuko dugu, Juken historia baita, bideojogoetako abesti batzuk entzuko dira baita, merkado persan baten barruan sartuko gara baita, orduan, nahiko musika politxa da, klasikoa eta moderna, dana nahaztuko dauen kontzertu izango da, eta orduan, zentzu hortan publiko barrixan bila gatoz, eta bentzet, urtean kontzertu baten, hortaz gozatzeko aukera izatea. Ekarpen handia dira izan ere ikuskizun hauek, kultura ekintza bat herrian, musika eskolari ere ematen zaio lako paper bat, beste eragile batzuk ere sartzen dituzte bertan, dena den ikasleek, musika eskolako ikasleek banda ezagutzeko aukera ere paregabea dira. Bai, esan dugu etorkizuneko ikusleak erakartzea duela helburu horrelako kontzertuek, etorkizuneko ikusleak ez ezik, etorkizuneko bandako kideak izan daitezkenak ere bai, eta horre oinetiko musika bandaren eta musika eskolaren artean badute halako hitzarmen edo elkarlan bat, eta horretarako banda barrutik ezagutzeko aukera izaten dute behintzat urtean behin, eta horri zero aulkia izena jartzen diote. Hemen, musika eskolako aurreik, kontzertua hasi aurretik horrelako bidaiatxo bat egiten diete musika bandaren barruan, instrumentu ezberdinak erakutsiz, instrumentu ezberdinak probatuz, zeinek zer jotzen duen ikusiz, eta ondoren gainera, kontzertu hasitakoan lehenengo 2 piezak ere musika bandaren barrutik entzuteko aukera izaten dute musika eskolako ikasle horiek, eta bai bandako kidentzat eta bai musika eskolako kidentzat ere, ekimen hau oso garrantzitsua dela adierazi zuten. Lehenko eta behin banda barrutik, ekimena izaten daue, bandako instrumentu desberdinak ikusten daue, familia desberdinak, timbreak jolasten dugu, ibiltzen gara banda barrutik, ez da, ongoazen hau entzutera, ongoazen beste aldera, eta badakizu hau zedan, eta ez da, ibiltzen gara pixak jolasten beraiekin, eta, aukera daukate, instrumentu eta familia desberdinak ezagutzeko. Eta gero aldi berian, kontzertu hasten da momentuan, badako joran protagonismo momentua, ze, kontzertu hasierako lehenengo 2 piezak entzun beharrean publikotik, entzungo dagoelako banda barrutik. Hori ditzen diogu zera aulkia. Hau da, aurrak banatzen ditugu bandan zehar, instrumento desberdinak onduan jartzen dira. Normalean saiatzen gara beraiek nahi dutenan onduan jartzea, azkenean boixe da baita, ez aukeratako bat, eta jartzen dira bandan zehar banatuta, eta orduan lehenengo 2 piezak entzuten dago barrutik. Osea, da perspektibarik onena. Gure ohiko publikoa beste sartzen barrura, beraz, hortan zentzu hortan privilegio badala uste dut, eta aukera politia beraientzako instrumentuak ezagutzeko eta baita kontzertuaz gozatzeko baita. Oso aberasgarria pentsatzixaku, gure ikasleak dakoi aukera hori ez, gertutik entzuteko eta ikusteko musika tresnak eta sentitzeko, hain gertutik sentiu itendi eurak iten dauen hotxak ez, eta politia, eta guztua faten dira, eta gube bai, aukera politia pentsatzixaku. Tira, hortxe, apirilean egingo duten kontzertua berriro ere sarrerarik gabez geratzeko badakigu noiz egongo diren eskuragarri? Bai, esan dugu sarrerak badaudela. Oraindik egon ez daude, 3 astelehenago jarriko dituzte eskuragarri, guztiak txokolate izan eta musika eskolan.
Eta, bueno, esan, bai zirko egunerako eta bai kontzertu honetarako norbaitek sarrerak hartu eta, bueno, soberan baldin baditu, berriz ere txokolate itzultzeko, jendeak aukera izan dezan, kontzertu horietara joateko, eta azken ohartxo bat ere utzi ziguten, esan ziguten pilotalekura denboraz joateko, jende asko pilatzen delako kontzertu horietan, eta, kontzertua puntuale hasi dadin, jendea denboraz joateko pilotalekura.